San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hilakoen piztuera ere. Eta Adamekin duten elkartasunagatik, gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitzak bere garaian, leheneko Kristo, lehen frutua denez, gero Kristorenak, hau berriro etortzean. Jaunak esana? Jauna zuekin. Jesu Kristoen ebangelioa San Lukasen liburutik. Gudariak buruhezur zeritzan lekura iritsi zirenean, han gurutziltzatu zuten Jesus. Baita bi gaizkileak ere, bata Jesusen eskuinean eta bestea ezkerrean. Gurutzetik zintzilik zeuden gaizkileetako bat, Jesusi ireinka ari zitzaion. Iez alaiz ba, Mesias, salba ezak eure burua eta salbatu gu ere. Baina besteak haserre egin zion esanez. Ez aldiok beldurri jainkoari zigorra jasaten agoela ere. Gurea legezkoa duk, gure eginengatik merezia baitiagu. Baina honek ez dik inolako okerrik egin. Gero esan zuen, Jesus, oroi zaitez nitaz, zure erreinera iristean. Jesusek erantzun zion, benetan diotzut, gau nirekin egongo zera paradisuan. Jaunak esana. Kristau dugun otontzik preziatuena eta importanteena dudik gabe aita gurearen. Hain zuzen ere, Jesusek berberak erakutsi garelako. Bere ikasleek galdetuta, eskatuta, jauna erakusi zaiduzu otoitz egiten. Eta Jesusek aita gure erakutsi ziren. Horregatik, Kristagontzako aita gurea da gure otoitzik nagusiena. Halako garrantzin berezia daukena. Baina esan beharko badinu zein da bigarren otoitz importanteena, nik behintzat esan dute eta gehienek seguraskoarekin Agur Maria dela esan dute. Agur Maria esaten dugularik Ama Birjinari eskatzen diogu. Jesusek erakutsi bezala. Jesusek nola bakie bere ama guri amatzat eman zigulako kalbarioa zegoela bere azken momentuetan, bere azken hitzen artean, eta pertsona bat hiltzera doanean, eta azken hitzak esaten dituenean, hitz horiek alako balio berezia dukate, Jesusek horietako bat amari eta Joan bere ikasleari zuzenduta izatea nahi izan duzuen. Esanez, horra hor zure ama, horra hor zure semea. Eta hasieratik Kristau herriak ulertu zuen, ez ziola bakarra Joani esan horra hor zure ama. Edo Ama Birjinari esan hausia zure seme bakarra,
beste guztiak alde batera utziz bezala. Baizik eta kristau guztioi zuzendutako hitzak zirela. Joanen pertsonan denok gaudela ulertuz eta denok guri zuzenduta bezala entzun behar dugula hitz horiek. Horra hor zure ama eta ama Virginari, horra hor zure semea edo zure araba. Horixe da, hain zuzen ere, Jesusen borondatea behintzat kristau herriak hasieratik ulertu duen moduan. Horregatik, amari erregutzen dugu, amari eskatzen dugu. Eta agur Marian eskatzen dugu gure alde erregutzeko orain eta gure heriotzako orduan. Horixe eskatzen dugu ama Virginari gure bitartekari izan dadila. Kontxik txikitan ikasiko zuen orazio ederrau eta zenbat aldiz esagutu du bere bizian. Ama Virginari eskatuz, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Gaurkoan, despeditzen ari geran egun honetan Pilareko ama Virgina ospatzen du Elizak. Ama Virginaren advokazio eder bat. Hain zuzen ere beti ama Virgina bakarra da, beti berbera da. Eta bere egun hau ospatzen ari geran honetan, ari gera baita ere Kontxi gure senidea despeditzen. Berak askotan eskatu izan dio, erregutu orain eta gure heriotzako orduan, eta dudik gabe ama Virginak ala egin zuen. Eta orain eskatzen dio berari. Bere bitartez gure gana Jesus etorri zen bezala, gu ere eraman gaitzala Jesusen gana eta gaurkoan bereziki Kontxi. Berarekin egon dadila. Zeruan atsedenean, zoriontasun erabatekoa sentituz, eta baita ere handik guri lagunduz. Gure hildakoekiko harremana ez baita heriotzarekin batera bukatzen aldatzen baizik. Horregatik, gure zeruko amari, Kontxi gure senideen alde eskatzen dugu. Egon dadin goiko zeruan, eta handik Kontxi gure alde egin ezan.
Jainko guztiz ona. Hori desatuzailak esabarilako eskaintzen ditugu bariau. Eta ez eskatzen zure semea salbatzaile eitortu duena eta egokitsua izana Jesu Kristo bezalaren bitartez. Amen.
Jesu Kristo, zure semearen dutaz. Una